Bueno, hasiera baten, Andonik bere mikrofonoarekin ondo azaldu bezala, eta datuak eta agertu egin izan ditu, pitin bat, bai atzo eta gaur ikusi egin izan dituzuen udalerriekin alderatuz eta bada elementu adierazgarri bat edo aieraldea bereiztu egiten duena, ez? Eta horiek badira, aieraldeko euskara zerbitzuen egitura eta antolaketen apaltasun edo sumetasuna, ez? Mungia, Txingudi, Gernika, Irun, akaso soziolinguistikoki Irunekin izan dezake alderaketa bat, erabilera datu gisa 5% aipatu dute, aieraldeko apitin bat txikiagoa da, baina aieraldean orotara eta udalerri guztietako euskara zerbitzutako aurrekontuak batuz gero ere nekez gainditzen ditugu lehengo 1.000.000 pesetak edo 600.000 euroak, ez? Ordan, sumetasun apaltasun hori eta gaur hemen aipatuko ditugun edukiak baloratzeko edo aintzat hartzeko uste dut elementu esanguratsua dela, ez? Interruptore funtzioa edo argilunak adierazteko lanean hasi aurretik horratzen baduzu eskualde mailan euskara zerbitzuen nolabaiteko argazki bat, bai? Aieraldean, aierako kuadrilla ofizialaz gain badira beste bi udalerri eta Laudion eta Orozkon salbu aipatu behar da gainerako udalerritako euskara zerbitzuetako langileek edo eta teknikariek euskara arlo edo euskara teknikari funtzioaz gain beste funtzio batzuk, gazte teknikari, hezkuntza teknikarienak ere burutu beharra dituztela edo ditugula. Aipatzeko ere, beste elementu bereizgarri bat, aipatu dugumen aieraldea indartsu edo gatozela edo indarra izeekin, benetako indarra egunerokoan bere lanari aurre egiteko Alberto Nirondon dagoen lankideak du berak, eta hori adibide garbi bada, euskara eta, orain gazteriarra dauzut ere eraman beharra baduela ere, 3 udalerritan egiten du bere lana, bai? Aier Artziniega eta Okondon, orain pitin bat argazki bat ateratze aldera, ez? Beno, euskara zerbitzuei dagokienez, guk badugu nolabaiteko koordinazio gune bat, argazki hori da, eta argi aipatu behar da, koordinazio guneak egiten ditugula, noizean behin bilera batzuk eta egiten ditugula, eta irriparrez busti nahi ditugun negar baskariak edo antolatzen ditugula. Urtean 3-4 bat aldiz ebiltzen gara, eta hainbat kontu, makina bat kontu aztertzen ditugu. Ekimen zehatzak edo eta udal barne mailako normalkuntza planak, kanpo mailakoak, diru laguntzen aferak eta barrak, ez? Josune Urruñako euskara teknikaria da, eta arekin bidea ematen dugu beraiek alkarbideen egituratu daudelako, eta araban oraindik bidean dagoela, baina oraindik erditzear dagoen proiektua dela. Horiek dira baditugunak, baina faltan baditugunak ere badira, ez? Guk sarritan aipatu egin izan dugu, aierako kuadrillan, aieraldean, udalerri ezberdina daude, udal bakoitzak badu kolore jakin batekoa da, bat atletikekoa da, beste errealekoa, bai? Eta orduan, haman komunan lan egiteko askotan zailtasunak izate ditugu. Sarritan maiz aipatu egin izan dugu, astean behin teknikari guztiak bilduko bagina modu egituratu eta sistematizatu baten asko zartarramendu etekin handiago aterako geniokela, baina, momentuz hori holase dago, ez? Eta, aipatu duguna, ez? Faltan ere botatzen dugu, hori nolaiteko oinarresume batzuk eta jarri egin izan direla, herrialde mailan, Araba mailan, edo baita gainerako herrialde edo lurraldeekin harremanetan jartzeko egitura mankomunatu bat eta faltan botatzen dugula euskara zerbitzuetatik. Eskola eta euskara zerbitzuen arteko antolaketa eta koordinazio gunei dagokienez ere aipatzekoa da, gure egitura sumetatik ere, udalerri guztietan euskara aholku batzordeak eta martxan daudela, eta hor ikastetxek maiztasun eta normaltasun
osoz parte hartzeko lan eremu bat izan badutela, ez? Kasu batzuetan bozka eskubidearekin, eta beste batzuetan bozka eskubide gabe, baina guk egiten dugun hausnarketa bada, nolabait nahiko tresna loteslea dela, Euskara Aholku Batzorde baten bozka eskubidearekin edo gabe amankomunean hartzen diren akordioek nolabait politikari edo erabaki politikoak nahiko bideratuta usten dituztela, Era berean, hobetzeko desente dira, eta askotan politikariek duten normalizazioari buruzko ezagutza maila ez da guk nahiko genuken bezalasekoa, eta akaso eurentzako ere guk ere ez dugu izango, edo, ez da kontua kalifikatzea, baina sarretan gertatzen da Euskara arloko zinegotzia badela gazteria, hezkuntza, kultura, hainbat esparrutakoa, ez? Urrengora joango gara, zeren eta adibidea gero berandu zeago Jason eta Josunek azalduko dizkizu, Era berean, interruptore lanak eginez, ilunak argia itzalita, falta motatzen duguna, bada, nolabait, ikastetzen arteko eta Euskara zerbitzuen arteko koordinazio gune horiek sistematizatzeko zailtasunak hautematen ditugu. Eta gainera hori, bai udal mailan eta bai udal mailaz kanpo. Udalerri ezberdinen arteko koordinazio harreman gisa, edota kuadrilla mailan, edota Araba mailan. Eta horietarako, azken finean, horren adierazgarri dira, udal bakoitzak, eskolekin harremanetan edo, amankomunean ditugun hainbat egitasmo martxan jartzen ditugula, motivazio saioak, eskolaz kanpoko ekintzetako dinamika ezberdinak, ikasle etorkinei begirako programa ezberdinak, edo udaldian oporraldiak eta antolatzerako garaian, bakoitzak udal mailan antolatzeko joera dugu, eta askotan sinergiak eta nik uste neurri batean galdu egiten direla, eta horiek badira ere, hobetu beharreko edo argitu beharreko elementuak, ez? Argiei dagokienez, azpimarratu eta positiboki gainera, eta gaurko mailan gauden guztiak horren adierazgarri dira edo gara, eta baita hor dauden hainbat ikastetxetako ordezkariak ere, eskualdekoak, aiaraldekoak, nolai kontzientziatua gaudela elkarren arteko harreman horren beharrean eta koordinazioan, koordinazio hori praktikatzean. Eta bestetik lehen aipatu bezala, Arabako Foru Aldundiak ere nolabaiteko egitura xume bat abian jarri du, eta espero dugu horrek ere nolabait koordinazio lan horiek erraztuko dituela, bai aiaraldean eta baita gure Araba osoan ere. Eta, etorkizunari begirako kezkei dagokienez, lehen aipatu egin izan dugun elementu hori, udalerri asko gara, baina amankomunean lan egiteko zailtasunekin, alor eta arlo asko dira landu beharrekoak, eta ikastetxei dagokienez ere askotan ere, udalek ere neurri batean ikusi dezente abusatzen dugula, ez bakarrik Euskara arloko gaietan, edo Euskara arloko gaiekin, handira tokiko agenda 21, eta makina bat kontu, eta askotan ere uste dut hor ere zer hobetua badagoela, ez?